Hurrengo txandako tripulazioak. Bermeo lehenengo kaletik, Zierbana bigarren kaletik, Itsasoko Ama hirugarren kaletik, Zierbana A laugarren kaletik, Portugalete bosgarren kaletik, Kaiku seigarren kaletik, hartu estatxak, mesedez. Calle 5 proa, stop embarcaciones. Hogei segundo. Azken txandako denborak Portugaletea bederatzi, hogeita hamabi, berrogeita hamairu, 9:32:53. Itsasoko Ama bederatzi, hogeita lau, hogeita bat, 9:24:21. Bermeo B bederatzi, hogeita hamalau, hirurogeita hemezortzi, 9:34:78. Kaiku B hamar, 0:5, laurogeita hamaika, 10:05:91. Kaiku A bederatzi, emeretzi, hirurogeita bederatzi, 9:19:69. Deusto C bederatzi, berrogei, berrogeita emeretzi, 9:40:59. Lehenengo ziabogako denborak Bermeoa bi bederatzi, 2:09. Zierbena B bi sortzi, 2:08. Itsasoko Ama bi hamar, 2:10. Zierbena A bi zazpi, 2:07. Portugalete bi hamasei, 2:16. Kaiku bi hamalau, 2:14.
bigarren ziabogako denborak, Bermeoa, lau, hogeita sortzi. 4.28, Zierbena B, lau, hogeita zazpi, 4.27, Itsasoko Ama, lau, hogeita sei, 4.26, Zierbena A, lau, hogeita bost, 4.25, Portugalete, lau, hogeita mazazpi, 4.37, Kaiku, lau, hogeita mazazpi, 4.37. Hirugarren ziabogako denborak, Bermeoa, 6, berrogeita mar, 6.50, Zierbena B, 6, berrogeita maika, 6.51, Itsasoko Ama, 6, berrogeita zazpi, 6.47, Zierbena A, 6, berrogeita 6, 6.46, Portugalete, zazpi, 0 zazpi, 7.07, Kaiku, zazpi, 0 iru, 7.03. Zertako Mariquita hierro, hágame un sancocho, ábrame la puerta, que tengo dilorio, arranca colchón, no sea revoltoso, ya cerré el timbeque, cómase un bizcocho. Nahi dut naizena, nahi dut zarena, nahi dute signor zapaltzeko baimena, nahi dut harria, nahi dut irria, irrizko harri, nahi dut Euskal Herria. Un del roig i dos, boga marí, foren una vegada a cercar gregolins, per fer sa festa con toca llogaran un carretó, amb una somera loca, torta i coixa d'un cotó. ¡Apa dormido! Señor zapaltzeko baimena, nahi dut harria, nahi dut irria, irrizko harri, nahi dut Euskal Herria. Nahi dut naizena, nahi dut zarena, nahi dute signor zapaltzeko baimena, nahi dut harria, nahi dut irria, irrizko harri, nahi dut Euskal Herria. Azken denborak, Bermeoa, bederatzi, 0-2, amabos, 9.02.15, Zierbena B, bederatzi, 0-6, irurogeita mazazpi, 9.06.77, Itsasoko Ama, bederatzi, 0-iru, amaika, 9.03.11, Zierbena A, bederatzi, 0-bat, berrogeita masei, 9.01.56, Portugalete, bederatzi, hogeita sortzi, amairu, 9.28.13, Kaiku, bederatzi, hogeita iru, amazortzi, 9.23.18.